Funtzioen gaia aztertzen hasi baino lehen, errepara diezaiogun sarritan topatzen dugun egoera bati. Baloi baten jaurtiketa. Irudian ikusten duzuen bezala, hasieran baloia gure eskuetan dago, altuera jakin batean. Jaurtiketa egin ondoren, baloiaren lurrarekiko altuera handiagotzen doa, garaiera maximora iritsi arte. Ondoren, beherantz abiatzen da, lurra jo arte. Jar diezaiogun irudiari erreferentzia matematikoa, esperimentuaren analizia egin ahal izateko. Gure adierazpen grafikoa diagrama kartesiar baten kokatu dugu. Ardatz horizontalean denbora, T letraz, eta vertikalean altuera, A letraz. Baloiak marrazten duen ibilbidea parabola bat izango da. Gorriz marraztutako parabola horri funtzio esaten zaio. Ardatz horizontalari, abziza ardatza edo isa ardatza deritzo. Abziza ardatza. Vertikalari aldiz ordenatu ardatza edo i ardatza. Ordenatu ardatza. Bestetik, erlazionatzen ditugun magnitudeak bi dira. Denbora, gure aldagai askea, beti abziza ardatzean irudikatuko duguna, eta altuera, menpeko aldagaia. Beti ordenatu ardatzean irudikatuko duguna. Zergatik aldagai bati askea esaten diogu eta besteari menpekoa. Azter dezagun aldagai askea. Denbora independentea da. Eta horren arabera baloiak altuera jakin bat izango du. Beraz, gure funtzioan baloiak momentu konkretu batean altuera bakarra izan dezake. Aipatutako bi aldagaien erlazio hori da funtzioaren definizioa. Funtzioak iren balio bakarra lotzen dio isaren balio bakoitzari. Grafikoko puntu bakoitzak bi koordenatu ditu. Isa abziza eta i ordenatua. Adibidez, puntu honek 0, 1 koordenatuak ditu. Eta beste honek 1, 5 koordenatuak. Orain arte funtzioen adierazpen grafikoa aztertu eta definitu dugu. Baina adierazpen analitikoa ere bada. Gure adibideko parabolari ondorengo formula egokitzen zaio. A, altuera, da berdin, -4, bider, T gen 1, karratura, gehi, 5. Hau da, funtzioaren adierazpen analitikoa. Beraz, funtzio baten adierazpen analitikoa, funtzioan parte hartzen duten bi aldagaiak era algebraikoan erlazionatzen dituen ekuazioa da. Kontutan hartuz, ezagutzen dituzuen formula matematikoak, jakingo al zenukete ondoreko funtzioen adierazpen analitikoak idazten? Zeintzu dira funtzio horietan aldagai askea eta menpekoa?